Nafarroako gobernuak emandako datuen arabera, azken 24 ordutan 2 pertsona zendu ziren koronavirusarekin. Hala, 506 izan dira pandemia hasi zenetik Nafarroan hildakoak. PCR froga bidez 3 positibo berri atzeman dira azken orduetan. Iruñeko haurrak euskaraz matrikulatzeko eskubidea bermatzeko herri haur eskola bat martxan jarriko dute. Alde Zarra ekimena positibo baloratu du Sarasate pasealekua oinezkoentzat zabaltzearekin, baina udalaren komunikazio falta kritikatu du. Fuerte Prinzipe kateak itxi ditu koronavirus positiboarekin gizarte egoera ahulean dauden personei ostatua eman ondoren. Odol ateratziak Bianako, Printzia eta San Martin konsulta zentroetan egingo dira astelehenetik aurrera. Nafarroko 2019-2020ko neguko bide zaintza kanpaina bazkakotx 7 milioi euroko inbertsioarekin itxi da azken 5 urteotako zifra apalena. Joaquin Maia musika eskolak ikasle berrien aurre inskripzio epea maiatzaren 25-tik ekainaren 7 izango da. Zoikastegien papera azpimarratu du Nafarroak Natura 2000 sarearen Europako egunean, planetako sare ekologiko handiena. Geroa euskaratik elkar hartuz, elkar zainduz kanpaina jarri du martxan kontseiluak. Nafarroako gobernuak emandako datuen arabera azken 24 ordutan 2 pertsona zendu ziren koronavirusarekin. Hala, 506 izan dira pandemia hasi zenetik Nafarroan hildakoak. PCR froga bidez 3 positibo berri atzeman dira. Guztira 5.185 dira metatutako PCR positiboak. Ospitalaratuen egoerari dagokionez, plantatik 2 paziente atera zituzten. 69 dira plantan une honetan, 14 pertsona zainketa intensiboko unitatean eta 3 etxean daude ospitalaratuta. Osasun alorrean 79 pertsona daude gaixorik, azken egunean 6 sanitario sendatu dira. Iruñeko udala haurreskoletan euskara eskaintza handiagoa eskatzen duen haurreskola gurasoa taldeak iragarri du euskarazko haurreskola herrikoia abian jarriko duela, udal gunetan hizkuntza horretan plazarik lortzen ez dutenentzat. Kolektibo horretako eta euskalgintzako ordezkariek elkartaratzea egin dute, Iruñako udaletxeko plazan. Hizkuntza eskubideen urraketatzat jotzen dutena arbuiatzeko. Ondoren, euskalgintzako Asier Biurrunek eta Itziber Monrealek gurasoen kolektiboaren ordezkari gisa agiri bat irakurri dute eta bertan, familiei dei egin diete aurre matrikulazio kanpainan euren seme-alabak euskaraz inskribatzeko. Naiz eta jakin plaza kopurua benetan murritza dela eta plazarik gabe geratzeko arriskua dagoela. Ildo horretan, euskarazko haurreskolak lehen 3 aukeretan markatzearen alde egin dute, nahia islatuta gera dadin. Bestalde aldi baterako eta era bat koiunturala izango den herri haurreskola bat martxan jarriko dutela iragarri dute. Haren iraupena datorren urtera mugatuko dute Iruñako udalak datorren urtean egingo duen eskaintzan plaza kopurua berreskuratzeko helburuarekin. Hori dela eta familiei eskatuko zaie plaza bat lortzeko, sistema publikoan euskarazko plazak berreskuratzeko lanean aritzeko konpromisoa har dezaten. Era berean, eskola hori elkartasunean oinarritu beharko dela nabarmendu dute, bai finantzaketan eta baita aldarrikapenari eusten ere. Azaldu dutenez, aldaketek kaltetutako udal haurreskoletako hezitzaileekin harremanetan jarri dira, herri haur eskola horrek eredu publikoarekin ahalik eta antzekotasun handiena izan dezan. Bertzalde euskalgintzak adierazi du Nafarroan euskararen aurkako erasoak bata bestearen atzetik etorri direla eta ziurtatu du Iruñako haurreskoletan eman nahi den atzerakada Iruñako udalaren ekintzagatik eta Nafarroko gobernuaren omisiogatik egingo dela. Zentzu horretan udalak euskara plaza kopurua 311 plazatik 112 plazara murriztuko du, esan du, hau da, bularreko haurrentzat 20 plaza baino ez dira egongo. Nabarmendu duenez, gainera, 3 urtetik gorakoen matrikulazio datuek agerian uzten dute, Iruñako familien autua, sare publikoan D-eredua 135 da Iruñan. Horren harira, neurrira egindako inkesta bat egitea egotzi dio udalari, hala ere berriro ere agerian utzi du eskaria beraiek nahiko luketenaren gainetik dagoela.
Galdetutako familiek hizkuntza aukeren gorakada eskatzen dute eta 26%ak interesa dute beren seme-alabek euskara ikas dezaten. Horren harira, kaltetutako gurasoek egindako proposamenak ezetsi izanak gaitzetsi du. Alde Zaharra plataformak balorazio positibo egin du Sarasate pasealekuaren zati bat oinezkoentzat egokitzaren inguruan. Izan ere, Alde Zaharretik hurbilean dagoen pasealekuaren iparraldeko galtzada itxi dute oinezkoentzako eta txirrindularientzako gune hori irabazita. Hala ere, Iruñeko udalak erabakiak mugikortasun taldeari helarazteko orduan izandako komunikazio falta kritikatu du. Alde Zaharreko bizilagunen iritziei bozgorailu bat jarriko zien parte hartze prozesu bat izan behar zuen. Bestalde, hiri garraioa auzoko bizilagunei barne garraioaren bidez hurbiltzeko beharra azpimarratu du kolektiboak. Izan ere, Sarasate iparraldea oinezkoentzat jartzeak pixka bat gehiago urruntzen gaitu Bilabesen geltokietatik. Era berean, Korraldilloen aparkalekoa lehenengo eta 8. eremuetako egoilarrekin partekatzeko eskatu du. Ildo horretatik, jarduera ekonomikotik itzultzean, Korraldilloseko aparkalekoak 8. eremuko ibilgailuekin gaur egun duen okupazio eskasa agerian geratu dela adierazi du eta hori, aparkaleko hori, lehenbiziko zonako egoilarrei irekitzeko aukera argia dela, izan ere, hoientzat Anelier pasealekuaren ondoan esleitutakoa baino gertuago dago. Alde Zaharra ekimenak azkenik udalarekin bilera bat egin nahi duela adierazi du, gai hoien eta oro har mugikortasunaren agendaren inguruko elkarrizketarako eta informaziorako gunea izan dadin. Fuerte Prinzipe egoitzak normalean gazteek eta kirolariek okupatzen dutena ateak itxi ditu, egoitzarik ez zuten edo isolamendu baldintzak mantendu ezin zituzten hilabete eta erdiz 9 pertsona hartu ondoren. Okupatzaileak autonomoak ziren, gizarte bazterketako egoeran edo egoteko arriskuan zeudenak. Koronavirusaren eraginpean zeudenak, zainketa asistentzial eta kliniko konplexurik behar izan ez dutenak eta isolatzeko leku egokirik ez zutenak. Analisietarako odol ateratzeak datorren astelenean maiatzaren 25 hasiko dira berriro. Nafarroko ospital gunean menpeko zentroetan, hau da Bianako Printzea konsulta zentroan eta San Martin ambulatorioan. Horrela jarduera antolatu nahi da eta aldi berean, ordutegi jakin batzuetan jendea pilatzea saihestuko da, segurtasuna areagotuz. Nafarroko gobernuak batkako 72 milioi euro inbertitu ditu neguko bidez zaintzan. Pasaden urtean, 2,84 milioi izan ziren. Azken 5 urteotan izandako gastu apalena izan da, izan ere, azaroa eta apirila bitartean, elur gutxigo egin izanak, errepidetan zabaldutako gaz kopurua eta elurrak kentzeko makinen lan orduak murriztu ditu. Zehazki, 8.534 gaz tona konsumitu dira. 2018-2019 kanpainan 14.219 tona erabili ziren eta 2017-2018 kanpainan berriz 30.408 tona. Azken horretan, elurra maiz egin zuen Nafarroko errepidetan eta ondorioz, exekutiboak 5,42 milioi euroko inbertsio egin behar izan zuen. Kopuruak bat datoz 2019-2020ko neguko denboraldiaren ezaugarri nagusiarekin, hau da, elur itxurako prezipitazio oso gutxi. Neguko bide zaintzako kanpainarako jarritako gastua murriztuta, lurralde kohetsiorako departamentuak aukera izango du errepideak konserbatzeko zentroi esleitutako kontratu ezberdinek baliabide horiek bidesareko premiazko beste behar batzutara bideratzea. Iruñeko udalak Joakin Maia musika eskolaren 2020-2021 ikasturterako aurrez izen emateko epea zabalduko du datorren astelenean maiatzaren 25-etik ekainaren 7 arte. Izena internet bidez eman ahal izango da. Udalaren webgunean edota 010 edo 948-42-01-00 telefonoetan. Musika eskolan plaza eskatu ahal izateko gutxienez 7 urte bete behar dira 2020an eta aurrez izen emateko epea hasi baino lehen Iruñan erroldatuta egon behar da. Udalak ohar batean azaldu duenez. Ekainaren 15an argitaratuko da zozketarako onartutakoen behin-behineko zerrenda eta udal zentroko taulan eta webgunean konsultatu ahal izango da.
Reklamaziorako epe bat igarota zozketarako onartutakoen behin betiko zerrenda argitaratuko da ekainaren 26an. Zozketa ekainaren 29an egingo da eta plaza lortu dutenek matrikula uztailaren 2an eta 3an egin ahal izango dute. Joakin Maia Musika Eskola arautu gabeko musika irakaskuntzako zentroa da, udal titulartasunekoa. 2 ziklotan egituratzen da, lehenak hastapen mailatik 4. mailara arte hartzen du eta bigarrenak 5. mailatik 8. mailara arte. Musika hizkuntza eta abesbatza irakasgaietan prestakuntza eskaintzen du eta 23 instrumentu eskaintzen ditu. Konservatorio profesionalerako sarbide frogarako eta musika prestakuntza espezialitaturako prestakuntza ere eskaintzen die eskolak irakaskuntza instrumentaleko zalei. Natura 2000 sarearen Europako egunaren edizio berri batean landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak bereziki azpimarratzen du ingurune zoikaztegien eginkizuna. Lurreko karbonoaren 30% biltegiratzen duten funtsezko ekosistema gisa. Hori CO2 ustubide gisa egiten duten lana dela eta garrantzi berezia du klima aldaketaren testu inguruan. Maiatzako 21 Natura 2000 sarearen eguna izanik, hau da Europar Batasunean biodibertsitatea konserbatzeko eremuen sarearena, Europan mehatxatuenak diren espeziek eta habitatak babesteko eta aldi berean planetako sare ekologiko handienaren eguna, Nafarroko lurraldearen 27 sarean sartuta dago, eta 281 hektarea eta balio ekologiko garrantzitsuko 40 espazio natural baino gehiago ditu. Habitat zuzentarauaren arabera ezarritako konserbazio bereziko eremuak eta hegaztiak zuzentarauaren arabera hegaztientzat izendatutako babes bereziko eremuak osatzen dute. Sarearen helburua da Europan espezien eta habitat moten biziraupena ziurtatzea epe luzera, biodibertsitatearen galera gerarazten lagunduz. Natura sarekoa izanik, biodibertsitatea babesteko eta konserbatzeko ekintzen artean aurten Life Tremedal proiektuaren lana nabarmendu behar da. Bertan, departamentuak eta Nafarroko ingurumen kudeaketa enpresa publikoak parte hartzen dute eta proiektuaren helburua da Nafarroko lurraldeko zoikaztegi eta zoikaitz ingurune garrantzitsuenak konserbatzea eta berritzea. Zoiak putzuz betetako lurzoruak dituzten lur eremuak dira, temperatura baxua izan ohi dute eta ur azidoak eta elikagai gutxikoak. Ondorioz, baldintza ekologiko oso bereixek izateagatik materia organikoa deskonposatzeko prozesuak mugatuak dira, eta beraz, zoikatz eran pilatzen da. Baldintza horiek berak espezientzat mugatzaileak direnez, zenbait landare eta animali bereziki egokituta aurkitzen dira. Eta batzutan, babestutako espeziek hori dela eta biodibertsitatea konserbatzeko garrantzi berezikotzat jotzen dira. Zoikaztegietako biltegi organikoetan konserbazio egoera onean dauden landare hondakin fosilen konzentrazio handiak aurkitzen dira. Hortaz, inguru horietako landarediari, klimari eta paisaiari buruzko paleoingurumen azterketak egiteko informazio iturri nagusitariko bada duela milaka urtetik hona. Sedimentu fosil horien azterketa herramienta nagusietako bat izatera iritsi da landaredia berreraikitzeko glaziazio kuaternarioetatik gaur egunera arte. Nafarroan duten garrantziarengatik ondorengoak aipa daitezke batetik Artxuriko zoikaztegia, Ibainetako zelaia Baztanen konserbazio egoera bikainean aurkitzen dena eta Nafarroko flora mehatxatuaren katalogoan jasotako loren espezie ugari dituena. Eta bertzetik Belateko portua. Nafarroko zoikatz biltegi garrantzitsuenetarikoa duena ja 4 metroko sakonerarekin. Natura 2000 sarearen Europako egunaren edizio dela eta Mari Jose Iriartek Life Tremedal proiektuaren webgunean online aurkeztuko du alderdi horiek guztiak bilduko dituen txostena Nafarroko zoikaztegien egoera eta balioak zehaztearekin batera. Iriarte Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria da eta Iker Baskeko kidea azken urteetan Nafarroan egindako paleoingurumen arloko azterketa gehien arduraduna. Geroa euskaratik elkar hartuz, elkar zainduz kanpaina jarri du martxan kontseiluak.